mundua, azkeneko mende honetan joan da intensifikatzen, joan da gero eta jardura gehiago jasaten, eta Artikutzak hartu du justu kontrako norabidea. 100 urte hauetan, Artikutzak gero eta kontserbazio egoera hobea mantendu du, naturalizatzen joan da. Hainbeste berotegi efektuko gas igorri ditugu, naturak ezin duela hori deuseztu eta beraz klima aldatzen ari dela. Beste bat, horrekin lotuta dagoena, baina ez guztiz, da biodibertsitatearen ari gara, galtzen biodibertsitatea izugarrizko abiaduran. Ingurumen degradazio, ingurumen amildegi bateragoaz, abiadura bizian eta gero eta denbora gutxiago daukagu erantzuteko. Eta amildegi hori zein da? Klima larrialdia, biodibertsitate galera, eta erosioak eta horrelako beste ingurumen arazo pila badauzkagu, denak elkarrekin lotuta daudenak. Azkenean, gizartearen martxa bera baita aldatu behar duguna. Artikutzak badauka garrantzia gutxienez 3 esparrutan. Batetik ura, noski. Beste batetik biodibertsitatea eta 3. klima. Ura beti izan da baliagaikoa eta etorkizunean gero eta gehiago izan da. Ze populazioa gora doa, gure kontsumoa gora doa, eta ura mugatua da. Klima aldatzen den denean, gainera badakigu emariak murrizten ari direla, badakigu gero eta jasa gogorragoak eta agorraldi luzeagoak izanen ditugula, eta horrek uraren kudeaketa nabarmen zailtzen du. Artikutza da batetik biodibertsitatearen gordailu, hainbat espezie hor bakarrik mantendu dira urte askotan, baina gero bihurtu da biodibertsitatearen iturri. Artikutza da oso lekuna, eramateko ingurumen teknikariak, eramateko basozainak, eramateko biologiako ikasleak, edo beste dozein ikasteko nolakoa den baso natural bat, nolakoa den erraka natural bat, nolako izan beharko lukeen. Artikutzan bai, ia ezer ez aldatu azkeneko 100 urtetan, eta espero dugu ezer ez aldatuko datozen 100 urtetan. Beraz da leku oso ona ikusteko seinale klimatikoa.